aspaldian behain zamezukan usatuko. Baina gauza batzuk ez dira bakarrik agertuko. Horaina beste gutziz higare duk pasatuko. Zenitzen alduk zer pasatzen den trabuko. Ire iritziak ekartzen aldikala gehiago. Ez adira lotxa eta altxako kotxa. Hau gini ere horren baitun, horren baituten horria. Otsailaren bilan denak egiz egin, trabukorekin betan mugi ipurtin. Otsailaren bilan denak egiz egin, trabukorekin betan mugi ipurtin. Eztabaida bai biziki positibo ikusi dut. Deia parte hartzailean kopuruagatik, zuen pentsatzen enbeste biloko ginela. Bizi unta hogei bat, geina. Zinez atera dira orokorki gazteok ditugun kezkak, arazoak eta baita horiei aurre egiteko beharko genuken antolamendua edo erakundearen ideia. Nire ustez denek dugu zerbait aportatzeko, beraz zinez normalean unkitzen dugun gazteria, baina zabalagoari ireki behar zaio posibilitatea gurekin parte hartzeko. Behargin nukena ez duela egi unek gure beharra, baina gukarena, baina gukarena. Paraldean bada gizon bat, deritzen zako trabuko. Bizitzak eman zaskon, bi hosti bizazako. Arexikan telebista geinko, baina orain be dirigentziak. Ezaizko, gehiago, damuko. Gazteri zabal bat bizi dira egateko. Orain da tenorea. Elkar ezagutzeko, ideiak jukatzeko eta guztien nahien bozgora gailu izanen den dinamika poli baten sortzeko. Dinamika hau denen artean pentsatuko eta hasiko da. Denen ahotsa entzunez. Idea luzea da orainik eta bihar bertan segitu behar dugu martxan. Ea egingo berean segitzen dugu, gure helmugara iritsi arte. Nahi dugun Euskal Herria lortu arte. Hau pasuek, horrein da tenorea, mugi gazteria! Egun ilusioa bihar egia. Egun ilusioa bihar.